Hemen gira Euskal Herriko toki charmantenetariko batean. Bastidan, eskulangileen egian, taila jajaro bat. Sabinak hemen, orenak eta orenak pasatzen ditu egunero, zura moldatzen, soinu oberenaren bila. Ari naiz gider bat moldatzen hor, hala, eskultatzen. Gitar elektriko batentzat, gitar jazz batentzat, hor gorputza egina da. Eta hor, hala, gidera prestatzen dut. Sabinaren lanbidea, luthier edo arrabitegile euskaraz. Sokazko musika tresnak eta batez ere gitarrak fabrikatzen eta konpontzen ditu, pazientzia eta zehaztasuna handia galdegiten duen lana. Maina egin eta gidera egin eta, hemen emaiten ditut barratipi horiek. Frantsesez hori jaiten da bar de renfort eta hori bar d'harmoni. Barratipi horiekin hor afinatuko dut pixkat mainaren soinua. Hoitzen niz 14 urtetan, joan nintzen Mikel Laboaren kontzertu batetara, eta 14 urtetan dola ere lehen emozioa izan da kontzertu hori. Eta ezakit pentsatu dut, dere buruan, nahi nuke olako gitarra bat eraiki. Sabinak formakuntza berezi bat egin zuen Le Mans hirian lanbide horren ikasteko. Badu orain kasik 10 urte instalatua dela, bere bezeroek haren trebetasuna txalotzen dute. Beti bakarrik zira, hainitzen bora pasatzen duzu, ez dakizu bukaeran zer emanen duen. Orduan, untsa ateratzen delaik eta jendea maite duelaik, hor bai, hon egiten du. Euskal Herrian musika tresna egileak arras guti dira. Zugarra mordiko bidea hartu dugu, Xabi ezagutzeko. Jatorri xaratarra, Xabi bere tailerean kausitzen dugu bi bolina baten fabrikatzen ari. Angulo bat hemen respetatu behar da. Orduan, hau arrunt importantea da. Hemengo anguloa. Orduan, gero montatuko dut hori, eta gero montatuko dut soka eta dena, probatuko dut, eta gero kenduko dut berriz hau bernizatzeko. Pieza bakotsak bere garantzia badu. Dena detailetan milimetro bakotsak onda da. Xabik eskulanaren zaletasuna betidanik izan du, aitatxi zurgin lanetan ari baitzen. Tiki-tikian aitatxi bazuen tailer tiki bat, hola atelierea, eta beti hor nintzen, egurrezko gauzaikin. Orduan nik beti zerbait olai. Eta gero musika pixkat maite nuen, eta egun batez ikusi nuen luthier bat, eta hau, egurra maite nuen nola lana, eta gero pentsatu dut, hau maite dut. Xabik zur mota desberdinak baliatzen ditu. Epizea, zedroa eta egur exotiko batzu ere tresna bakotsak bere nortasuna ukandezan. Bertzalde, Euskal esku soinu tradizionala trikitisa lantzen hasi da ere. Ganintzen Joseba Tapiarekin Castelfilardon, beiratzeko pixkat nola fabrikatzen da. Eta gero desmontatu dut larrinagak, zaharrak, beiratzeko nola egiten zen, leno. Eta hau nahi nuen berriz hartu sistema, larrinagaren sistema. Hortako ez da bertze trikitisak bezala. Baina, bai, hain naiz, lan aiten dut unekin. Gure bidaiaren azken etapak Siberurat eramaiten gaitu. Irurin, bere muble lantegian, Didiek siberutarrek ongi ezagutzen duten moko flauta berezi bat fabrikatzen du, Txulula. Je fabrique les tchulules, elles sont toutes en buis.
parce que le buis, ça a une très bonne sonorité, une forte densité. Donc je m'en vais en montagne chercher le buis, je coupe un tronc, je le coupe en 4, et après je fais des carrelets comme celui-ci. Je laisse sécher ce bois pendant quelques années, en carrelet, et après je fais un tournage ici au niveau du tour, là. Je fais le tournage extérieur, la perce. Siberuan musikariek hainitzetan txulula, Pirinioetako beste instrumentu tradizional batekin jotzen dute. Hementxe dugu tuntuna, 6 soka dituen atabal bat, soinu zorrotz berezi batekin. La corde vibre sur cette partie métallique qui donne un bourdon. Voilà. Sinon, si on n'a pas ce bourdon-là, la note elle est plus plate, quoi. Elle n'est pas continue. Tandis que quand le bourdon y est, ça garde en longueur, quoi. Siberuan musika tresna horiek baliatuak dira dantza batzuen jotzeko. Michel Etxekopar musikariak sutsuki defenditzen ditu. Siberun amini bat hein batetan galdia zen txuntxuna bereziki, txuntxun fabrikatzeko ohitura. Egiten zen hemen guti, bazen adineko gizon bat, arbustan omize gainean, eta guk ez ginean ezagutza egin dugu, eta hola ikasi eta bidia harri bat tiate eta berre eskuratu. Euskal Herrian eskulanak oraindik dirau. Didiek instrumentuak egiteko doaina nahi luke transmititu, aspaldiko musika tresna horiek ez daitezen desagertu.